Kaforoa urteroko hitzordu bada, biltzen dugu komunikazio arloan dabiltzen profesionalak, eta aztertu egite ditugu komunikazioarekin zerikusi dauzkaten gaiak. Aurten komunikazio plana, Mondragoneko komunikazio planaren berri eman dugu, alde batetik lehenbiziko zatian, eta bigarren zatian solasaldi oso interesgarria egin dugu, eta bertan parte hartu duten, hain gaur egungo kanaletan, esperientzia handia daukaten solaskide batzuk, ez? Nik uste dute historia bat sortzen dugunean, edo relato bat sortzen dugunean, pasatzen gara pixkat ideien mundutik emozioen mundura. Ez? Eta emozioen munduan errezagoa da identifikazioa. Historia batean gauzagarik garrantzitsuena da ikuspegia. Eta hori komunikatzeko orduan ere enpresa batean ez zara bakarrik produktu bat ezari, ez zara bakarrik erakunde bat ezari, ari zara ze ikuspegi daukazuzuk munduaz, ze balore dituzun. Somos socios y socias cooperativistas de Mondragón, y en mi caso de Laboral Kutxa, y LinkedIn me permite poder contar mi historia, el relato, y también contar los valores, la misión, lo que nos mueve, ¿no? Las personas que estamos aquí. Creo que tenemos un potencial enorme, somos 70.000 personas, y si todas aportamos nuestra granito de arena, podemos hacer que se nos conozca más. Instagramek baimentzen gaitu, edozein informazio partekatu nahi badegu, o edozein informazio jaso nahi badegu, kanal bat izatea, ez? Bai aldatu eginda asko, bai aldatu ditugu helburuak, ja ez daude horren obsesionatuak jarraitzaileekin, nahiago dugu komunitate txikiak egin eta bakoitzarekin uste deguna hobeto partekatu eta hobeto jaso. Egiten duguna kontatu egin behar dugu, ez dugu kontatzen ez dakigu ez gizarteak, ez gure bazkideek. Eta hor, gaurko foroan nik uste pauso garrantzitsu bat eman dugu eta gainera konplizitate puntu bat eskatu dugu etorri diran gure bazkide eta kooperatiba guztiei hor aurrera pauso bat emateko.